Goazen orain gai alaiago batzuekin. Arteren munduan dena ikusita duzuela uste alduzue, nik ezetz esango nuke. Izan ere, ez dut uste mundu mailan orain ezagutuko dugun bezalako artista askorik dagoenik, begira. Motozerra hotxa entzuten, ez gabiltza basoan pinu entresaka batean. Beraztegira etorri gara Luis Erasoren gana. Motozerrarekin egur lanak egiten ditu. Prueba bat diken nahi naiz, lorea eta atenei nuke egur hondatik da... Lore bat, pago egurrontatik eta baldezu motortzerraken. Bai, hoi nahi nuke. Hau aldezu ofizioa zuk, Luis? Bai, azkenen urteotan bai. Hemen herriko festatan hasi ginen, zozer berri sortu gote endun da. Motorzerraken hasi ginen irudik egiten da taula, eta azkenen urteotan hoi ontatik enbizi naiz. Irudik egiten jau, gehinak animalik, egaztik, eta gehola beste zebatzuk, adornotako beste lan batzuk egiten ditu. Geho hemen nabe bat dauket eta hemen haitzen ez, geho beste negu partean da normalen, hemen haitzen ez, beste lan batzuk egiten, bankuk eta maiek eta beste adorno apaingarriatzuk da egiten. Horrek meritu du, holako erraminta batekin egitea, eta geho beste meritu du, markatu egitea, ez, jende pixka horrekin harritzen da, ez. Hemen burun daukezuna hor ateratzea markatuta egin gabe. Luis, amen, Loria, dotore asko, elegante askoa. Lore, zer izango anoi? Zema denbora indezu hau, zate bateak? Hoi minutu nitia. Egurre gozoa behar dezu, porque egurre oso gorra ekartzen madezu, jende aspertu iten da, eta imerzu lehenbeilean bukatu. Zepiz izango, horna pesatu behar dezu, neurriak eta ematen dizuen, ez? Zugin behar dezun figura arentzako. Eta neurriak ematen dizu, balio du. Oan Lori egiten ikusetu, baina okorrezpano, pizza mordo bat dauzkazu hor goien, ez da? Bai, denatatio. Bigoalik ez dago, denatie diferenteak, neurritan, formatan, dena diferenteak. Ia ikusiko alde, zerren hor goran. Bai, bale. Pasen behar alde. Enborra beak esaten dizu, zertago gaidan ez, eta pixkatan errenditu berdezu, geozuk imaginazioare, asko bile berdezu. Gehiena, enborran formata eta pixkatan moldatu berdezu. Markatu egiten ditut. Porque hemen eskuadragata gauzek alperri die, nola eurre forma rarokoa, markatuta zatu gabe. Aurna hundina motorzerraz da kendu, geho pixkat sekatzen da euki, eta geho sekatzen danean, orduan hasten ez bukatzen. Lijatu eta beste detailekin gero hasten ez. Beste lekutan bezala hemen notatzen da. Tarten zozer saltzen da, baina lehen hasi nitzen garaian, oin alden erresa saltzen zen. Nik ez dut estudioek eta hola, dauketen guzti dauket, berez etorritakoa, eta imaginazioak asko launtzeu bai. Hau da, beste zakin arkatzakin dibujatzea bezala, baina berdezu pixkat motorzerraken dibujatu. Honek ikulu ematen du, edo zoologikoa, Bai, antza pixko badauke. Hok, jana emateko lanaik eta ez dauke, baina, denatatio erauzitako animali, egaztik badaude. Hok, animali normala baino, pixka txikixo bat die, eta proporzionatu ateatza badu bere zailtasune. Eta inaldi bakarren, ez da? Hemen ez da honka sartzeik? Ez, hok motortzerrakin bakizu, pixkatzeatik kanpoatetzen estropeatzeko demo gutxi behar dezu, kontu hondik nahi behar dezu. Besti ikiragarri celebraritu zaitena, Don Quijote eta Sancho Panza hoik. Bai hoik hor Castilla Mantxalde hortan, Toledo Ciudad Real hor ibili ginen, oindela urte batzuk lanean da, han eskatu zion, publikoan ikia bazegoan lana hoi, eta hemen prueba bat iken atxun nintzen da, orduan indako lan atioik. Joan publikoan ingen duen 3-4 herritan. Zenbat aldiz entzun ote dudan, honako esaldi hau arrauneko entrenamentua bukatuta. Zuek harrikozkorrak ere jango zenituzkete. Harrikozkorrak ez, baina gaur Luisek amaiketakoa jarri digu. Txorixoa, itxure ederrekoa eta etxean egindako ogia. Gaur ere lortuko dugu ez zamua pixka bat engainatzea. Beraztegitik Ibon Gaztainazpi, Euskal Herria zuzenean. Honin digula, Luis? Bai, berdin.